Bueno, sorionez, badaukagu data bat, e, hartzen e, duguna, mila bederatzi dut eta eta ba, hori abantaila handia da. Ze hor dutikona, ba, etapak eta markatza asko zarrezagoa baita. Orduan, lehengo etapa, laragoikoa, hor trino eta iriondo ditugu, trino askoite eta andoni ditugu, erreferentzia abia puntu eta euroko jotzen ditugu eskolaren sortzailetzat etzat, ala dirata. Baina egia da, orduko sasoian eskolaren e egitura oso tinok definitzen duen moduan oso naturala esala. Talde naturala. Bertzozaleak, euskaltzaleak, batzen zirenak e beharraren ostean eta bernaren bueltan, da giro natural horretan, ba egiten zuten kantatu, ba, bertzoekin gozatu eta era horretara konpontzen ziren. E, gero denbora garrenean, ba, laster zabaldu zan, ba, alako talde bat basebilelakoa bilelakoa, eta ba, jende harrimatu be bai. Eta harrimatu zirenak, ni hasiera hasiera hartan enintzen ibili, ni baina harrimatu zirenak, ba, arek zer bilatzen zuten, ba, ba, giro ona, giro, giron, bueno, kantu giro alai hori ez da, tabernetan eta ibiltzen ziren, eta jende harrimatu egiten zan. Handik urte pare batera, e, pentsatu zuten ba, ze oser gehiago eskaintzea, eh? behar bada jendearen eskariz, neurri baten. Eta orduan hasi ziren Zabala eskola sarrian herri ikastetxea da izan eta antze hasi ziren ja pizka bat eskola formatuan e, klaseak eskaintzen. Pizkat formalago, hala ere ez formalegi, eh? Esan nahi dut eh bueno, ba, apuntatzea librea izan, e, gero ba, materialik eta esan behar gehienetan, baina ja gela baten sartu beharrak ematen zion beste ikuspegi bat, ez da eskolari. Eskola formalagoa izan zen ordukoa. Da gero, eta hau da nik ondoen ezagutzen dodan aldia, gero handik e, e, San Nikolas ikastolara pase ziren, algortako ikastolara. Hor, e, bueno, e, hor egon ziren ja aldaketa batzuk. Lehenengo eta bat, ba, jende asko animatu zen eh? egia da orduko sasoia euskararen zat oso guk buma, orduko buma deitzen diogu, ez? Eh, erra izan zen. Eh, Euskal giroa eta eh, ari gara, laro gehi bostaz, eh? baitz. Eta jende asko harri matu zen e, eh, eskolara. Zerrote batzuk, beste batzuk ba, Euskal giroan ibiltzearrik, beste barik, eta batzuekin eta besteekin oso talde politia sortu zen. Eta han, ja, sortu zen, ba, goño, ba, hiru badaki zeho zer, nik ez, eta ik, eta zeho zerra beharra, e, eta nik gogoan daukadaz, tinoren lehengo eskolak, oso politiek, e, ba, lehengo ba, paperak eta, ba, zabaltzen gendu zen, kanteo eta gero, Azalpen be bai, teknika pizkat, arbeldian. eh? kopla txikia, tandia eta herrima eta neurria eta horre kontzeptuk, da hortik gora bak kanteuta, eta gero, E, azken orduan egiten zen, ba, urtietan egiten zena, eh? tabernan batu eta eta kantatu, bapateko tasun eta zera. Da, orduen hori e, guztia etapa baten barruan sartzen dugu. Eh? Asiera eta talde natural horren berezko garapena bizkatia gelara heldu arte. batez ere ikastolako gelara heldu arte. Eta hortik gora, ba, gu ba, batzuk gu aekatik eta hurbeldu gintzen zen. Eh? Euskaltzaleak izen, da, e, irakasleak e, eta ba, e, gure ikasleentzat onuragarri izalakoan, ba, eroten gendu ikaslek eta eure posi gube bai oso giro politia egon zan orduen. Da, apurka apurke joan gintzen gehiago sartzen, e, berzo laritzaz eta bapateko tasunaz maite mintzen, da hori mm, kutsatzen, zelan baitz. Eta konturatu hor duko taldea zebilenan e, aurrera tatzera, eh, mikroaren borrokan, esan, esan daigun. Bueno, ba, hor urte pare bat joan ziren, eder ederrak, eta gero, ba, gainbera torri izan. Gainbera izan zen, era oso naturala. Asi ere naturala izan zen moden, gainbera ere ala izan zen. Izan ere, ba, gero eta jente gitxeago zetorren, arrazio batzuen gati du beste zuen esan nahi nobedade gurea, eta gero batzu ba, euskal tzalen mundu hori edo ba, oso banatuta zegoen, ba, irakaskuntza eta beste frente asko, eta arduen, ba, bueno, geratu ginen, ba, igual nostalgikoenak, eta ez ez, saleenak behar bada, e, eh? bertzo saleak bari bertzomanoak geratu ginenan, eta zelan baita eutzi zon horri, baina eutzi zon, ba, urte betez edo, eta alako baten hartu ginen, ba, antzeo zer egin beharra zegoela. E, eh? e, Lengo horik behar bada esan etorriko, baina, baina aurrera begira zeo zer egin behar zan. Eta orduan e, bururatu zitzaigun, ba, eskoletara jotzea, ikastoletara eh? eta pentsaturik irakaskuntza ba aliatu egokia izan zitekeela eta hola txasi ginen, e, hori e, lehenko kontan konta kez, neu abiatu nintzen, neu gineban baina lana San e, saniko e, egia san oso ondo hartu zuten, da bar, talde txoba sortu zen, eta nire eskerrean deko torduko lehenko frutu, eh, Fredi, <laughs> eta gero ba, laster urren gurtian ja ikusitango barrakazta, e, sopelara egin gendun, eh, beste ikastola batera, eta sopelan izan zen, bum, hori bai izan salira ikaskuntzako buma. Eta ikasle mordoa, gogoa, ganera, e, zaiotxoak ere egiten gendu zen, eh, ba, eta hasi ginen, zirkuitotxua egiten be, segero horren hastean, ba, betikora joan gintzen zen, lehioako betikora, ezta? eta nahi kari dugu hango, hango frutu, eta arduan, ba, ikusten dozuenez, ba, Baina, ibilbide txoa ere sortu genuen, eta Bueno, zen, ja, urrengo aldi etapa behar bada mm, egitura eta azpigitura aldetik ezta. indartzu ez e, bueno, ba, emoitza hon horregaz adoretu, adoretuta, hasi ginen beste, beste gauza batzu bilatzen, esate bat erako. Ba, eta joaten ginen, baina herrian saio gitxe egiten ziren, adibidez. Eta... E, bueno, ba, egiten ziren apurretan parte hartzen gendun, baina oso esan nahi gure partea esan aktibo egia. Gehiago esan ba, didate, bertzo pare bakantatekoan, eta banoa, eta bota. Eta hasi ginen, horrez ohartzen, eta hasi ginen, lantzen hori. Eta lantzen zelan, ba, ba, bueno, ba, kultur arloan zeuden erakunde, talde, eta barrekin, ez? E, oso harreman ona izaten izan genuen ba herriko kultura talde guztiekin, eh dantza talde, euskara talde eta guztiekin eta gero erakundeekin ere lasterazi ginen ba tratutan eta behar badago ere azpimarratu beharko litzateke. Uste dut asmatu egin genuela erakundeekiko eh e, hartu emonean, ezta? Ze bueno, dano dakigu zer dan kaleko giroa edo kaleko ekimenak eta zer diran ekimen arautu, ekimen erakundetatik dardo zen ekimenak. Eta hor duen, ba, hor sortu oso iruki polita, ezta, ba, bertu eskola, kulturretxea, daudala, eta eh, ta iruki horretan, ba, iruki horretatik sortu ziren ekimen asko e, alkarren e, interesak bilatzen gendu zen. Eh? Guk nahi gendu zen, saio ba, asko eta guztientzako modukoak. Eurek eskatzen ziguten, ba, ba, zerak saioak eta ekitaliak izatea oso erakargarriak danontzako, bez bakarrik bertuzalentzako. Bestek eskatzen ziguten, ba, egitea aurrekontu bat eta, eta numeroak eta zera eta sartzea aurrekontu baten barruen. Eta hori dana, oso ondo triangulatu genduan, Eta horri esker, ba, ziginen, egiten, ba, esageratu ba, urtean ogitik gora ekitaldi. Eta esan da moduen, ez edo zein ekitaldi. Eh? Horre egiten gendun, ba, e, jai egiten gendu zen, e, bertu afariak, e, plaza libreko saioak, gero saio bereziak, apur bat erdi ikuskizun ere bazirenak, e, balkoitik balkoirere asmatu genuen, edo, bueno, karri genduen tradiziotik, e, bueno, hainbat e, saio, eta alako baten, ba, ikusi gendun, ba, e, izan gendun agenda bat, e, E, Euskal Herriko edozein zein eskolari moteko moduko. erra Eta, bueno, ba, horreke hankabi horien gainean, ba, beste zeo zerrekin behar zan. Hori zelan bait, e, finkatu aurrera begira. Eh? Azken baten, ez ere, ez gainean era, eraiki gendun hori. Eta orduan etorri zan, kultura elkarte bihurtzea. Hori ere oinarrizkoa izen zan, eh? kultura elkarte, albe sortu zan. Ja, beran ziglekin, beran estatutuekin, eta eta puntu horretatik aurrera m, bideak asko zelaitu ziren. Eh? Malkarrak zelaitu ziren, ze edo zertarako, ba, ja, nifa behar zan, eh, behar zan kontue, behar zan izena, behar zan irudia, irudia ere sortu gendun, diseinatzaile batekin oskunda. Orduen, ja, izan gendun, izena, izana, eh, asal, mami, dana bat. Eh? Eta une horretatik aurrera, ba, ziginen, eh, Hasi zi ginen, esan daigun, e, E, zelan esan, ba, hasi ginen e, gozatzen e, ba, ikastoletako eta eskoletako frutuekin. Hau da, hemen inguruan ditudan guzti hauek dira orduko, eh, orduko e, aleginaren fruitu. Eta orduan, ba, gaur egun eskola, eskola sendoa da, eskola zabala da, eskolak hainbat arlo ditu eta mm, guztietan dago jente e, dakiena eta eta eraginkorra. Eta nik beste arlo bat gogoratu du, nahiko neukez, ikerkuntza iker arloan be pausu batzuk eman ziren sasoi horretan. Osea, zen haitut apur bat eskolaren inguruan ardazte zertzagatik, ardazte horretan, beba, interesa ez, grabazioak, mm -hmm. hemen inguruko euskaldun zarrei, bertsoak, bertsolari inguruan, mono Josebak eta josu egindakoak, sasoi hortan so be bai. Bai, egia esan, eh, horrezkinen asko tematu. Honeko berezkoa izan san, ezta? Ba, hor ja aspalditik genbizanok eta euki gendun batez bete jakin gurea, ezta? Eta lehenago eta egongo eta izan bertsolaririk eskualdean da. Orduan landeta ta bio gehien bat hasi ginen, ba ber, baserrietan da ba galdetzen da graba sinoak egiten da bar eta Bueno, beran momentuen eskontzon aparteko garantzirik emon, baina gero gerora izan dau. E, proiektuari hasiera eman hmm. zeniotenean, eukizten duten gaitasun hori lanildo ezberdinak e, imaginatzeko bai. gero garatu direnak gehiago eta ba, gero beste dimentzio bat hartu du, dutenak, baina hori ba. agian momentuan ez duten pentsatu. Ez <laughs> elaboratu, ba, ba. bere sortu zen, baina ba. ba. egia zen orduko eskemak balio dugor. Bi helbururekin, eh, alde batezik eta aldeanengo helburu bezala, eskualdeko bertsolariei eta gure bertsolariei plaza emoteko modu bat dalako. Azkenean bertso saioak antolatzen badituzu bertso eskola moduan aukera manaldi kantatzeko. E, eta gero beste alde batetik eh bertsozaletasuna hedatzeko gure oso bertso, oso eskualde bertsozalea da berez, o sea, urtean e, berrogei bat edo 50 bat saio antolatzen ditugu, batzuk bertsoeskolak berak kudeatzen dituenak eta beste batzuk eh kideek eh sustatzen dituztenak, hor ere ba badaude dinamika propioak ere bertsolarien artean eta hori ere oso nada. da. E, azkenan bertsozalea anitza da e, eta eta horri eh bertsoa beti oinarri hartuta, ezaitzaki moduan, bertsoa oinarri moduan hartuta, eskaintza alik eta zabalena egiten. Hor guk ere, ba, askotan esaten dugu, ez? Produktu ez ditugu, ba, badaudela batzuk bertso maniakoak direnak, beste batzuk bertso saio batela lehenengo aldiz zurbiltzen direnak, eta hor ikusi dugu formatu ez ere e, fidelizaziorako laguntzen, laguntzen dutela. Uhum. E, badaude batzuk, ba, bertso jai, sa, edo zein herriko jaietako bertso direnak, lau bertso lari, gai jartzaile bat, gaiak, e, ordu tal ordeneko saioa, gero badaude ba balkoitik balkoira bezalako e, libreko plaza dana, ba, e, plaza batzutan gogorra, baina gozagarria ere bertsolariaren eta entzulearen zat ere, badago bertso jaialdi mundiala ere, urteroko ba, bertso zaio tematikoa dena, bertso jira musikatuak, e, egoten dira ere e, ikastetzeetan bertsolariak, bertso maratoia ere oso ikonikoa da

Eh, eskualdean presentzia izaten ez. Eh? Egia da guk askenean getzon hitzarmen eh, bat daukagu, eh, babes hori daukagu gure gure ekintzak aurrera ateratzeko eta hori ba segurtasun sare oso potentea da, baina saiatzen gara ere eh, eskualdeko presentzia, osea eskualdean presentzia hori izaten. Hori ere hutsut autu inkonsiente bat izan sala, baina autua izan zala eta da gure apostua izan da bete indarmetaketarena, ez? Eh? Osea esku lurralde honetan egon zitezkeen sei bertso eskola. O ez sea, azkenean bertso eskolaren bueltan ba eh getxotik kanpoko jendea ere ba gabiz, ez? Baina, bueno, bere momentuan ez dakita postua kontzientea izan san edo ez, baina bertso eskola e, bat e, sortu da eta hemen ba bagaude ba sopelakoak, leiostarrak, egon e, e, dira ere ba gatikakoak, berangostarrak. Orduan Em, ala ere, saiatzen gara beti eskualdean e, bertsolaritza zaintzen hori egia da, e, izena oso lokalista daukagu, getxokoa ere ez da, algortakoa, baina izana oso e, e, zera, eta horretarako eskaldeko, ere, ja, i, bertatik, zuk esan bai, dozun moduan hor bai, jarraitzen ditugu zuen urratsak, ez ba e, elkarte herrietan beste herri batzuetan dauden e, kultura elkarteak edo euskara elkarteak ba, hoien eskutik e, bertsolaritza lantzen, eta hori ustut izan dela bertso eskolaren arrakastaren sati e, bat ere, ez? beti beti lan egiteko moduan e, lagunak bilatu ditugula eta eta bueno, bai, azkenean gainera lagunak bihurtu direnak. Bai, bai, bai. Bi sentzu hoietan. E, eh, e, beti horren adibide bat eta len hau azpietaldetzat hartu leke. Eh, izen zan, udaldean eta ba, getxon hainbat auzo daude. Hainbat auzo daude eta Eskualdean ere bai, jakina, eta arduen, ba, pentsatu gendun, ederra izango zela, ba, bertzo saioak antolatzea herrietako, hausuetako jaietan. Eta jaietan saio txobat ez da inbeste presupostuan, da egiteko moduko asan, da, orduen, e, joan gintzen proposamaino horregaz, getxoko udalera, txokenduan. Eta eurek begionez hartu, eta e, izen bat ere asmatu gendun, e, getxo bertzoz, edo jairi jai dolakon bat, getxo bertzoz jairi jai, da horregaz, baina aurrekontu bat zertu genduan da bar, eta egiten gendu zen zaiok neurrira. Eh? Ze hau ba, alakoa, bueno, ba, kanpoko edo txeko, edo, edo talde mistok, eta gero hori e, eskualdera bere zabaldu genduan. Eh? Beran gora, eta, eta, eta jai Eta arduan, bai, pizkatu horretara horreta ez? Eta hor dago, beharrizana izana, ba, herri taldeekin koordinatzeko, baina aldi berean erakundeekin koordinatzeko ere. Nik uste dute gure ibilbide horretan zer egon bada hola azpimarratzeko modukoa hori zi izan dela. Trebezi hori herrikoekin konpontzea erresa da. Urkoak e, baikara, baina gero be, erakundekin beti ez da erresa izaten. Eh? E, eta autokritika eginez dinot hori, ez da erresa, baina eskatzea erre e, libra dalako, baina emote ere bai, orduen Bueno, ba, hor bai usteot, oh, nahiko ondo egindu gule lan hori, ez? Ze, eukidugu errespetue ira, ondu irabazita erakust, erakundeen aldetik eta herritaldeen aldetik. Eta gaur egun e, gaurko gazteek eta e, maizuki dara bile hori. Eh? Ez dugu inundekin ere galdu uste dut, areagotu egin dala. Ba, 2002 garren urtean e, urbildu zitzaigun udala, ba, zeukan proiektu bat eta eskoletan ematen zuten e, bai dantza eta bai kanta. Eta uste zuten, ba, besta darbat e, falta zela eta bertso eskolera etorri zen, ba, bertso laritza irakasteko, ba, irakasleak eskatzen eta un, azkenean hortik e, hitzarmen itzarmen bat sortu zen, oso eskola gitxirekin hasi ginen berreun bat ikasle edo ematen genuen boseta sexgarren mailetan e, euskara orduan eta gero ba gauzak ondo joan dira e, bertsolaritzaren buma e, gertukoak izan gara e, dinot ez dakit ez, ba, azken batean e, irakasleak bertso eskolakoa eginen. Zuk ezaten bazenien nien umei, ba, gaur algortan e, zeietan bertso da, eta bazekien zu horre gongo zinela. Hori izan da modu bat umeak engantzatzeko, be bai, hortik etorri dira gure bertso bezeroak. Gaur egun ditugu sortzireun ume, bai e, getxon eta bai lehioan. Eta DBH material dugara eta batxi ergoan be bai, ematen dugu bertsolaritza bai Eta sopelan, bai, sopelan ematen dugu e, eta, eta da, San Nikolasen be bai. Eta hortik datuz gure bezero gehienak eta gaur egun bertso eskolan daude, e, ama, bi ama, zazpi urte bitarteko e, lautalde eta hamar bat ume edo, eta ume horiek izan dira bat, proiektu horretatik e, pasatu direnak. Eta izan hori baliabide bat umeak engantzatzeko eta bertso eskolara ekartzeko, saletzeko, gero ebai e, kurtso bukaeran e, jaialdi bat e, egiten dugu, e, bertsolari gaztetxoen eguna, eta urumek plazaratzen dute e, urtean zehar e, ikasitakoa lortu dugu bai eskola eta ikastoletan ba, kurtso bukaerako jaietan edo bertsoa txertatzea, oinarri bat eman diegu eta adibidez orain, ez dakit, orain adibidez gabiltza, ba, gabiltza prestatzen bertso mubida. Osea, so, hori da adibidez bigarren trimestreko proiektua, ba. osea, bertsoa lantzen dute, baina era ludiko batean. Ta bueno, gitxi gora bera hori da hori da egiten gabiltzena. Gero ebai, e, bertso eskolan da umeak, lortu ditu eskola hoietan zaioak, eta plazaratzeko modu bat da, ez? Azken batean behitu zuek hemen egon zineten ikasle moduan, eta egin eura dira bertso zaioak, e, bertso zaioetan bertsolari moduan da Eta gizik hori, hori da, ezkuntza edo egin dugu, nahan lagur, lagur. Bertso eskola honek e, asmatu duela ere, e, eh, lekukoa eskutik eskura eramaten, ez? Eta hemen e, eh, bertsolariak direna, <laughs> ez bertsolaria, orduan esango dut zuen parte, ez? Ez? Irakatzi diezue gasteago <coughs> gei bertsotan, ez? Eta eta hori bete da e, eh, belaunaldi guztiek e, eh, bertso eskola honekin hartu duten konpromiso bat dana dela, ez? Eta eta azkenean badakigu hori esaia dela, ikasketak, lanak, hemen bakoitzak bere ardurak ditu eta hau da, Eh, lan militantea, bertso eskola honetan nik uste eh, lan banaketa egiten dela eta bertso lariek badakitela hori dela eurek, euren hartu behar duten ardura bat. Fredi, Bilizane, Jone, Arrat, Ebeniat, berurene... Hor dago egun bat, dela martitzena. Martitzen eguna, gerraren jainkoa, eta egun hori aukeratu zuten Andonik eta Trinok eh, lehenengo aldiz ez da egunik onena akaso e, iluntzean ibiltzeko luzatzen, baina bueno, hori da gauza bat beti respetatu izan duguna e, erligio handiz, erlijio handiz. <coughs> eta burua komentatzen zutena hori da. Nik beti azpimarratzen dut eta elkarten ere izan naizenean transmisio du moduan beti azpimarratzen nuen nire ustez badaukagula eredu bat ez da ez den aplikatzen lego askotan, baina funtzionatzen duena, eta azkenean oinarritzen da gauza oso simple batean dela. Josebak eta zabaldu zuten bidea guk kudeatzen ditugu gutxi gora bera gure eskualdeko eskolak. Sorte hori ere badaukagu, ba, jendea badaukagula irakasle ibili alizateko. Ni nire zazoian bai ikastolan elkartan ni ibili nintzen e, eta orduan eskola guztiak ere bertso eskolatik kudeatzen genituen, ondo esan duen moduan ekarik hortik ik, ikastoletatik bertso eskolako bapateko taldeetara prestatzen ziren, horiak trebatzen genituen bapatekorako eta bestelan horretarako. Eta gero oso garrantzitsua goizalde komentatu duena belaunaldiz belaunaldiko kontua. Zeren nik adibidez auken nuen dilema bat ez, nia mazortzi urterekin hasen nintzen irakasle. E, ba, orti, ba, bueno, ba, jone eta e, arrate eta de horretako jendearekin. Eta gero ja, beraiek amazortzi urte bete zutenean, niri zalantza bat sortu zitzaidan. Zeren azken finean ere, bersolari lagun askon artean ikusten nuen aukera profesionalki, dedikatzeko irakaskuntzara, zeren bat ba, elkartaren proiektua, ikastolen elkarteko proiektua, baina nik e, oso argi ikusi nuen lopategiren ereduaren eragina bizkaian. Hau da, zazoi batean transmisio guztia persona baten esku egon zan, eta persona hori desagertu zenean berakada izugarria izan zan. Orduan, hemen eskolan beste erabatera egitea erabaki genuen. Eta <coughs> argita garbi, balaunaldi bakoitzak ardura dauk aurrengoari esateko, nik zuri irakatzi dizudan bezala, zukurrengo belaunaldiari irakatsi behar diozu. Eta hori da, jarraitzen gabiltza goizalde dino moduan, basaila da, ez da, zer justo da, adin bat, amazortzi urtetik gora, ba, ikasketak universidadea joan zeitezke batetik bestera, ba, zan bezala horrein imano luri, eta belaunaldiz, belaunaldi, jarraitzen dan printzipio bat da, eta, eta funtzionatzen du, azkenean funtzionatzen duen printzipio bat da. Eta horrez gain, dauden agusien taldeak, hori guzti orain arte komentatu duguna da, amazortzi urte arteko taldeak, dira horiek. Eta dago nagusien taldea beti dela heterogeneagoa eta bitxiagoa, ez? Hor ditugu frogak historikoki era guztietakoa. Zasoi batean batek hartzen du ardura apur bat irakaslearena egiteko. Beste batzutan, saio bere, e, irakasle bereziak egarri izan ditugu, ba, muriza etorri izan da, jendez etorri da. Beste zasoi batzuetan ikastaro bereziak. Badibidez, dibidez aurten gabiltza, e, eskualdeko bertsolaritza lan zen. Mila beratzen egunetik, mila dela geira, ikerguntza proiektu horretan hasitako informazioarekin, gero 2000 Bizkaian aurkeztu genien udalei horren inguruko lan bat egituko aukera, labairu ikastegiaren bidez, eta liburu atera genuen, bapurat material hori falta zitzaigulako, ez? Zerzan gure eskualdea aurretik eta hilabetean behin orain bertu egiten dugu hori, eta parte hor, beti ere, txapelketaren eraginpean, Hau da, gure berso eskola txap, biz, orain bizkaiko txapelketa dator eta gertzen bazara martxoan igual hiru bapateko talde aurkituko dituzu edo lau nagusienak eta txapelketen ondoren, ba horrek bera egiten du eta igual talde bat bakarrik aurkituko dozu eta gero daude, berriak, behin da berriz etortzen direna eta lantzen benik astaro bat egiten da, eurekin baten batek hartzen du ardura eurekin ibiltzeko eta gero horrez gain badaude feno kaso batzu, ba bueno, hor dauden batzu Daniel eta geratzen dira, ja hasi dira geratzen martitzenetan ez bakarri, ba ostegunetan ere, apurba horren txapelketari begira edo horrelako kontuak hori egiten dugu aldai patronatuan, han e, bi ordu 8etatik etara eta gero azken boladan, ba bo, bueno, asebarrira tortzen gara edo bestela ajuriara <coughs> tabernara joeten gara irugarren denbora egitera. Eh, honek esatabaterako eskola emoteak edo eskolonetan eskola honetan ganoraz egiteko zera egonda beti, hasieratik ezta? E, Ni daukat, ba, trinon sasoian bere, beran apalean eta beran moduen, ba, ze arduras egite basan, ba, e, erabili beharrekoak erabili eta e, kopla edo zera basan, ba, ondo ondo azaldu eta ahi aurertu gendun, da, porbet, gauza ganoraz egiteko jasa eta gogoa, ezta? Eta gaur egunera etorrita eta, bueno, aldi guztian zehar, ba, ikusten da hori adibidez eskoletan, eh, eta naikari daukagu hemen, eta oso adibide hona da, ez? Ba, zer dan eskolak emotea baina ganoraz, eh? orduen, bihar behar diren tresnakaz, eta eta horrek oso zer ona, oso irudi ona sortzen dago, herrian be, eh? Ganoraz, jar dute hori. Edo gauza bera, ba, bateko taldean, ba, ba ganoraz, ez? Azkerean, irakaskuntzan, emaitzak plazan ikusten dira. Eta azkenean horrez dago, eh, debla, edo gainean, baina plazan ikusten dira eta eta nik uste dut ez dago lak gehiago esan beharrik. Zeran es. bertxolari da egun eskolakoa plazetan eta leku bat edo beste. Baina gan horraren aipamen horretan, etoren nien ohingo oingo, oingo talde eragile eraino. Ze, e, de, daño, se, e sorionez, daukagus, ba, gaur egun zorionez daukaguz, ba, benetako adituak, eh, goizalde bera eta miren eta e, primeran kudeatzen dituztenak, atal guztiak, eh, gure moduen ginik alneban egiten eban, onartu beharra daukat, eh, alnebana, beti guzten eban oso borondate hona inguruan, baina, bueno, egia san, batzuetan norberak eroan lehike baino karga gehiago eroatea betoketan san. Eta gaur egun, ba, sorionez, oso, bueno, parzelasko ditugu eta oso ondo gobernatadanak hori bai esan berda. Trinoren espiritua dago, argia eta garbi, ezta? Eta Tinoren espiritu esan, e, bertzolaria da e, guztiaren e, ardatza, argi eta garbi. Eta arek esan, ez da, bertzolari barik ez dago ez, bertzorik ez gainerako guztiik, egia da. E, gero, e, gure kasuen guk, hartu gen trinoren, e, bueno, trinoren filosofia orokorrori eta geurekin <laughs> geure egin genuen. Geure, ataraino, e, guretzat ba, martitzeneko saio hori ebapateko hori izan ardatza. Gero Fredrik esan duen moduen batzuetan sabatu egiten zen, e, eta aurretik hiru e, iru lautalde, baina gero, gitxin gitxieneko gitzien, zera esan, martitzenan egon daitela mikroa eta harrimatu gen, daitela jentie bapatean egiten. Eh? Gero, gogoa egon eskero, indarra egon eskero, ba, ba, bertzo batzu prestatzeko gaiak zerbesteak, besteak, hainbat obeto baina gitxieneko tzat hartu gendun tinoren e, maksima ez? Eta hori <coughs> orduko zera, gaur egun, esan ginke, ba, albek, ba, badituela bertzolariak, puntako bertzolariak bebai, e? Eh? eta, eta oso etorkizun ona aipatu ditugun ikasle guztiekin. Dik uste dut bertzolari eskolaren definizio horrek markatu duela filosofia bat, badeko zenak bere alde honak eta badeko zenak bere kontutxoak ere bai. Zezate <coughs> baterako, dena saldu dugun transmisio prozesu horretan, nik behintzat egiten nuena, estraeskolarretan, ez, ez, hainbat ikasle geneuzkan, baina gero, berso eskolarako, bapateko talderako, hau da, gure buruan etorkizuneko bersolari izango ziren hoien entzako, galbae batekin behar genuen. Eta galba e hori, bi personalak egiten nuen, ba, eta holan sortzen ziren taldeak. Horregatik, ba, arrate da ikastola batekoa, jone da beste ikastola batekoa, oza, ikastola ezberdinetako jendea batzen genuen, apur bat ikuspegi, apur bat elitista bat markatzen genuen, guraso batzuen aurpegietan ordaindu behar uena, gero, zeren herrian bizi zarazken finean, nena nuen abantail batzuk dituela, herritar eta bertako irakasle izatearen horrek, baina baditu ere bere beste alderdi batzuk, Ba, nik guzti dut, eta hor debateak ere baziren ez, <coughs> zazoi batean bertso saletu behar genuen ez genuen, nik guzti dut hor filosofian asmatu dugu laheunik eun, eta nik e, e, efektua ditzen dotzet horreri. Hau da, Holandan inorezen futbolzalea Cruyffta llegatu zen arte orain Holanda da munduko herri futbolzaileenetako bat. Eta azken finean gure filosofia izan da bertsolariak sortzea eta bertsolariak sortu hala sortu dira euren inguruan, ze euren kuadriak bertsozaletu dira, euren gurasoak bertsozaletu dira. Orduan bertsolariak sortu bertsolaria sortzeko makinita bat martxan jarrita eta hor daude datuak, bizkiko txapelketara bertsolari gehien gure doa, bai eskolartekotan eta bai nagusietan, eta azkenean ikusi duguna da, agian bertso dinamika esplizito bat martxan jarri gabe, bertsolariak sortze horretara dedikatuz, naiz eta beste ere egon den, bertsolariak sortzearen horretara dedikatuz, bestea atzetik etorri dela. Bertsolari ugaritasun horrek ekarri duela bertso era natural batean. Baina beste hori berez dator. Hau da, gure ustea da hori landu inberdala. Horra ez ara txiripa zeltzen, horra. Horri helduin berdiozu eta landu. Eta bestea berez dator, Fredik esan da moduen, bertzolariak dago zenean eta ona ganera eta referentzia direnak, laster datoz, ba, kuarriak ingurukoak, ara ikusi dote eskualdeko bat eta da, hori berez dator. Guretzat, importanteagoa da, motor hori jagotea eta ondoko ipestatuta izatea, bestea etorri kodalakoan. Guen bezala oso eskualde bertzozalea daukagu gaur egun. Kontutan hartu behar izan basa dira, berrogei zaio, berrogei eta berroi, berroi eta marza eta urtean zehar datuak eta eragenituran zazpi mila bat lagun mugitzen dira. Eta hor prozesuan iruztiz izan da, bertsolari eskolaren filosofia horri esker garatutakoa, nik beti zaten doan, dibertsotan hasi nintzanean, ikastolan bertan, ikaskideek, galdetzen zidaten, ia zer zan hori. Ia zertan enbilen Gure amari joaten zitzaizkion, hausoko e, atzo erdaldunak, esan ez, zure semea ikusi dugu hor mikrofono batekin kale erdian, ez daki gu zertan ze bilen, zegoen izugarri bat, e, ez dut aztuko egun ari kontatzen dut, herriko bat er, gizon bat etorzitzai dena galdetuz, tu eres uno de esos bertsoa fariz? jendeak ez unberiz zen ondilo bertso bertso eta gaur da eguna, Nabiloen dela hogei urteko kontu ez, hogei amaboz urte, gaur da eguna, nik erabiltzen dut anekdota moduan, badagoela mutil senegaldar bat erritik biltzen dela kaltzen dira saltzen, igusten hauen bakoitza ezetan duela, hola bertzolarik ekantan euskera! Eta, osea, maila horretara heldu gara. Lehen gure amaren lagunak ez jakitetik, orain dela hogei urte, ba, gaur egun senegaletik eta horretako mutil batek ere identifikatzera norbera bertsolari moduan eta beste anekdota bat kontatzekotan egon zan hemengo taberna batean mi jo kafe izenekoa trivial bat egin zan. Trivial txapelketa bat kuadrilla ezberdinak eta herrian par jende pilo batek hartzen zuen aparte eta galdera bat zan segunetan biltzen dira bertsolariak. Tarantzuna zen martitzena eta inor inoiz utzik egin galdera hortan. Era olatuak lagundu gaituela, eh. Nei gustut eh, oso ondo surfeatu dugula olatua, baina horre gonda, ez? Osea, e, azken urte dutan, bertxolaritzak kultur munduan, ez? Edo, kultur gintzan hartu duen prestigioak ere, e, asko lagundu digu. Proiektu nazional bat atxetik izateak, babes bat ematen duela. Pero bueno, beste gauza bat da, bako izan dugun norabidea ezin diren, eta bar, ba ez dago dudarik proiektu nazional bat atzetik izateak, ba beste zendotasun bat ematen diola norberak egiten duen lanari, ez? Beti aizea hain kontra, ba, ba ez dago ipinten, ez? Hori, hori uka ezin da. Baina aldi berean, bakarrik bestearekin ez dago ere zer ez dela herri bakoitzaren egon ziren, talen esaten zen duen zei bertso eskola, egon dira aleginak eskualdean beste herri batzuetan bertso eskolak egiteko, erromokoa egon zan, sopelan egon zan batean, urdu li zen bebai, ez da beku jatu, nik uste dut orasmatu dugula, eta nik uste dut gainera neurri naturala bertso hori dela, eskualde bat bertso eskola bat. Uste dut nik... Eh... Eh, nik uste dut bertso eskola honek azken urdeotan asmatu duela egituraketan, e, zuzendaritza bat zorde sendo bat e, dauka, e, horre ere bertso eskolako belaunaldi ezberdinak batzen dituena, horre ere ardura banaketa eta bat ez? eta eta guztut horretan asmatu dugula, gero ere azken urteetan e, lortu dugu bueno, eragiretza apur bat e, kudeak eta eren sati bat profesionalizatzea, ustut hori bilbide naturala ere izan dela, askotan esan dugu bertso eskola honek euki duen eh, arrisku handienetako bat izan dela arrakasta hiltzea. E, momentu batuan heldu ginen lankarga batera eta lan volumen batera, bere momentuan askotan pentsatu dugu Josebak nola egiten zuen ba, espediente ekiz bat dela, baina danun artean zaila eh, saia egiten zitzaigun aurrera ateratzea eta orduan e, eh, horregonda egiturak eta bat eta profesionalizazio bat, lan banaketa eta bat oinarri hartuta, eta horrek ustut sustengagarritasunaren e, bidea ireki digula. Beste alde batetik badago, e, e, aspektu ekonomikoa dana, ez, ba, Hor, ba, suposatzen dut honetan ere, ba, euskal kulturgintzako edo kulturgintzako elkarte guztiok bezala, e, momentua ez da erresa eta hor bi arlo landu ditugu azken urteetan. E, oso sentzuzkoak dinen alde batetik daude gastu emurrizketa eta beste alde batetik daude diru iturrien dibertsifikazioa, ez? Eh? Hori esan da gure apostua. Azkenean e, ate ezberdinak jotzea, e, horretan e, denbora inbertitzea Eta gero nek guk askotan esaten dugu, ez eta udaletaragoazenean eta eh babes askatzen dugunean, babes ekonomikoa askatzen dugunean nere esaten dugu, e, bai bertsoskola honek, bai segurunago edo zein herritako bertsoskola, bertsoskolaek egiten duten lana, e, diruz pagatu beharko balu, ba bagenu, askoz e, askos ba litzateke, haudana, ez? Orduan badago sati bat eta gainera eh oriona da. E, militantzea dana, oza, lan dana, eta eta hori garrantzitsua da, eta horretan ere asmatu duzu eta espero dute guk ere asmatuko dugula e, belaunaldiz, belaunaldi kompromiso hori transmititzen, baina badago beste parte bat, ba, ba hori, diru sustengatu behar dana, eta horretan, ba, egia da, azken urteetan, E, hori, esfortzu handia egin dugula e, gastuak murristen, eta gero ba, ba, bueno, e, beste ate batzuk jotzen eta proiektuak garatzen, e, proiektuak garatzeko denbora askora dugu eskaintza ezberrin amateko, ba, ba ez dakite, anistasun horren baitan ere, ba, ez dakite, euskalkia, ikerkuntza, e, generoa, ez dakit zer, ba, ba orain ere e, gehigarri hoiek jartzen, e, behintzate arlo publikoan e, baloratu egiten direnak. Baina labur bildurik, e, esan dagoena, e, nire zazoian, lehenago kozazoian e, oso desberdina esan kudeak eta e, asko samurragoa esan, hau da, zaila zan eltzea. Zta, baina behin elduta, ez diru problemarik. Eta hori, ikaragarri aldatu da. Ordan orain, e, lehengo zailtasunak eta lehunduta heltzea bai, baina heldu eta dirurik egonezean ba, beste zer batzu, balea bide batzuk behar dira. Eta hor da, nik lena azp azpimaratu dut, ba, goizalderen lana eta oingo zuzendaritza taldearen lan ikaragarria. Eh? Ba, formula desbreinak asmatzea, kartara egindako proiektu orkespena eta bar. Eta horretan oso oso eh, ondo bizigar aldo eta, eta, eta oparoko egoeran belaunaldi guztiak ditugu alkarren ondoan, gero belaunaldi bakotxatekos beran ezaugarriak, baina mm, bueno, alkar hartzen asmatu dugu tabar, eta ustot hori, hori eta mabos garren e, elduta, azpi marratu behar dugula eta zabaldu behar dugula. Eta horretarako, zilegi bada, ba, bertzotxu bat botako dut, pixka bat hori nolabait biltzen dauena, edo bildu gura leukean abeintzat lau letratxo elkarren ondoan. Akronimoa da bravo, eta atzean bertso eskola bat, parkatu askoz gehiago. A, L, B eta ondoan E, albelez ezagunago bertsolari bik sortu zutena, gaur baino askoz lehenago. Laro gehian sortu zuten eta ezote dugu arraro. Hainbeste urtez jardun izana da, bertsogintzaren abaro. Sekretutxo bat badauka baina, irauteak aroz aro, albena hotxak ugari daude, bihotza bakarra dago.